Beno, nire asignaturetan badakizue LibreOffice deskargatu behar duzuela. OpenOffice eta LibreOffice azken finean gauza bera da. Proiektu desberdinak gaur egun, baina garai batean berdinak izan ziren. Beste alde batetik esan, Googlek garatzaile batzuk utzi zizkiola LibreOffice proiektu honi hain zuzen garatzeko, eta azken finean Microsoftek zeukan suite horren kontra egiteko, hau da, monopolio egoeratik atera ahal izateko. Eta horrela, software libreari esker eta Googleen laguntzarekin, LibreOffice eta OpenOffice, Apache OpenOffice aurrera joan dira, eta gaur egun hemen dituzue web orrialdeak. LibreOffice.org deskargatzeko aholkatzen dizuet, seguraski garatuago dagoelako gaur egun. Bakizue Linux zaporetan eta edo sistema eragilean ere hauxe erabiltzen dugula. LibreOffice.org hor daukazue web orrialdea. Eta euskeraz edukitzeko, badakizue hor librezalekoek, librezale.eus webgunean, hor ikusten duzuen webgunean, hor kristolako lan egin dutela, eta 7.4 bertsioa, hiru sistema eragiletan deskargatu alduzue. Hau da, GNU Linux, Mac, OIXA, OS isa eta gero Windowserako ere bai. Komeni zaizue irakurtzea. Azken finean, suite honetan oso erreminta potenteak edo ahaltsuak dituzue. Alde batetik Writer, gehienetan erabiliko duzuena, hemendik aurrera ikusiko duzuen nola Word-a ja ahaztu egingo duzuen. Beraz, testu prozesatzailea da, gogoratu, Writer, testu prozesatzailea, gero Calc, hau da, kalkulo orrialdea, oso ona. Beste alde batetik Impress, Impress da Windowsen dagoen PowerPoint horren antzekoa, hau da, presentazioak egiteko aplikazioa, oso ona. Eta gero, datu basea, base, draw, hain zuzen marrazkietarako, gero matematikan ere erabiltzeko. Oso suite osoa izan bezala. Eta web orrialde honetan, amaieran, daukazue Xuxen bost puntu bat. Xuxen, dakizuen bezala da, ortografia zuzentzeko erreminta. Tresna honen bidez, zuen testuak, eta gogoratu kazetariok testuekin lan egin behar dugula, testuak sortzen ditugula, eta oso importantea dela, hain zuzen, errakuntzarik ez edukitzea, okerkuntzarik ez. Horregatik, hain zuzen, LibreOffice-ek badauka eduki, Euskaldun batzuei esker, eta horretan UCEikoek kristolako lana egin dute. Beraz, UCEi Gipuzkoako foru aldundiak eta laboral kutxak ere diru eman dute hain zuzen gero Obelex ateratzeko. Nahi duzuen bezala, Xuxen bost puntu bat deskargatzen duzue, hemen web orrialde honetan agertzen da dena, informazio guztia, baita ere Obelix non dagoen eta Obelix eskuliburua eta bar. Azken finean eduki behar den erreminta da, Xuxen, LibreOffice-en ere erabil dezakezue, eta horrela testu guztiak ondo edukitzeko. Zuzeu.eusen ere badaukazu informazioa oso ona Obelixi buruz, hau da beste bertsio bat zelan bait, Xuxen
ortografia zuzentzailearen beste zer bat, beste aukera bat daukazuena. Hor ikusten duzuenez 15.000 deskarga baino gehiago izan ditu Windowserako. Nik uste oraindik gutxiegi dela eta LibreOffice-en ezinbestekoak dira erreminta hauek, ez da? Bueno, hor agertzen da zer erabili duten motor ezaguna hain zuzen garatzeko, sistema hau garatzeko, eta bueno, hau da importanteena, nola zuzentzen du LibreOffice-erako Belexek, eta zuzenean daukazue nola hitza aukeratzen duzue, eta gero aukera desberdinak ematen ditu, eta informazioa azken finean zuek nahi duzuen aukera hautatzeko. Eta hauxe da, besterik ez, ikusi dugu berehala zeintzu diren bi aukera horiek, eta Xuxen da Obelix, eta LibreOffice-en nola deskarga dezakezuen suite osoa. Gogoratu, suite osoa dagoela LibreOffice.org-en, eta librezale.eu-en dagoela, hain zuzen, informazio guzia, zuzentzailea Xuxen edo Obelix eduki ahal izateko deskargatzeko. Eskerrik asko zuen arretagatik. Ondo izan.